Irina, azukrea eta pazientzia handia behar dira errege opila egiteko. Errenteriako Kasara mendia gozotegian gaubeko 12:00 daramate etengabe opilak prestatzen. 700 opil baino gehiago egin dituzte gaur, etxe guztietan egon daitezen. Beti da nik erosi dugulako, etxean gurasoak eta beti erosi dute tradizioangatik eta jarraitzen dugu. Nire gurasoak beti txiki-txikitatik erosten zidaten eta ban hilobakin ala segitzeut. Gaurkoa da gozotegiek lan gehien izaten duten eguna, enkargu asko dituzte eta errege opila egitea ordu askoko lana da gainera. Lehenengo egiten da orea, gero reposo pila bat ikusi behar du, gero egiten dugu bola, gero bola egin eta gero egiten dugu gurpila, pizkanaka handitzen dugu gurpila hori apaintzen dugu frutak eta guzti, a fermentar. Fermentazio hori darama 3 edo 5 ordu, eta gero hori pasata gero ja labian sartu, denbora gutxi baina ondo egiteko. Baina errege opilon bat egiteak ere badu bere gakoa. Klabea, reposo, osea, gauzak egin behar dira lasai. Opilak erosten duenaren gustura egiten dira gaur egun, utzik esnegainarekin, kremarekin, baita zeliakoek jateko modukoak ere. Egun luzea da gaurkoa gozogileentzat, baina sari gozoa du.